Pasako duk, Xabiar. Pasako duk. Zure bizkarrari itxatzita darabazun barbara. Hipokrisia. Indiferentzia. Zaldi urdina da, antzezlan bat, eta bertan gertatzen dena gutxi gora bera da, bueno, abia puntua da, gazte bat koman dagoela, drogekin zer ikusia duen istripu bat gertatzen delako diskoteka batean, ez? Bai. Eta horregatik gazte batek ihes egiten du. Hain geru deitzen den gazte batek ihes egiten du. Eta obra guztian zehar, ba, pertsonaia pila bat agertzen dira, eta beraien historiak elkar gurutzatzen dira, guztiak ari direlako aingeru bilatzen, bai familia, bai poliziak, bai lagunak, azkenean herri bat sartzen da bilaketa horretan. Zerrende dagoen, itxurak eri ez bada. Bate jakin zergatik, hobemen da arritzer baten azpian. Droga berez, batzutan ematen du itzegin ez daitekeen gai bat dela, ez da? Eta gure herrian drogaren ondorioz, ba, drogaren eraginez, ba, esan daiteke ba, belaunaldi bat ere ia desagertu zala, ez da? Orduan galderak planteatzen ditugu. Drogen gaia erabiliz ba, planteatu dugu antzeslan bat, non ba, galderak pausatzen aldiogun publikoari edo gure herriari, ez da? Nik personalki inongo taburi gabe, ia droga guztiak probatu izan ditut, eta ez daukat inongo arazorik ez kokainaz, edo espiz, edo anfetaminaz, edo MDMA, edo marihuanaz, edo txokolateaz, edo hatxizaz, hortaz hitz egiteko, eta hoiek daukaten gauza on eta txarretaz hitz egiteko. Eta uste dut oso importantea dela hortaz hitz egitea eta informatua egotea. Eta gero bakoitzak hartu behar dio neurria, nola ez. Ze drogak gauza onak on asko dauzkate, baina gauza txar asko baita ere. Nire belaunaldia badelako drogen aurkako kanpainako produktu bat bezala, eta bildur asko bizitu izan dugu justo 80. hamarkadan gertatu zenaren ondorioz. Oso baliagarria izan zait prozesu hau, ba, informatzeko, adibidez, irakurtzeko droga guztien inguruan, eta ez dakit nola esan, ba, Anderrek esan duen bezala, ikusteko ze alde on eta ze alde txar daukan sustantzia bakoitzak, ez demonizatzeko, azkenean hemen planteatzen duguna da, bai alde bat, bai bestea uztartu, oltzaren gainean, eta ikuspegi poliedriko hago bat eman, nire kasuan, oso aberazgarri izan da prozesu hau. Dios, hori ez! Arratoiak bezala ziren, me kauen dios! Egunean gehiago, bazter guztietan zeuden, emango idaz zigarro bat, terrego bat itzuliko diat ama ere salduko zuten txuta puta baten gati. Arte drama Axut eta Dexabu Panpin laborategia hiru urtero elkartu izan gara, hiru urtetan, lehen obra Errautsak izan zen, bigarrena Hamlet, hirugarrena Frankoren bilobari gutuna, eta hau ja laugarren obra da elkarren lanean egiten duguna. Duela ba, hiru urtean behin egiten dugun antzeslana izaten da, eta hiru urteko prozesua izaten da. Hau da, lehen ideiatik abiatuta, eta izan zen pixka bat Frankoren bilobari bukatu zen egunean bertan, parranda batean, aipatu genuen, agian urrengo gaia izan zitekeen drogena, ez da? Prozesu luze hau bada erlebo lan bat, ez? Aldez aurretik egiten da produkzio lan ikaragarri bat, behar da diru laguntza mordo bat pilatu, hainbeste langileri lan baldintzak bermatzeko, gero gu sartzen gara estenan improvisatzen, idazleak datoz, beraien lana egiten dute beste alde batetik, baita musikariak ere bai, estenografia, azkenean erleboka aritzen gara, orain azken puntuan gaude, prozesua ari naiz bizitzen ere oso intensoki, gogorra da batzuetan, batez ere nekearen gatik, azkenean lana da, eta ezin da magia egin egunero, baina injustu
ikusleen aurrean magia suertatu dadin, ba, goiz eta arratsalde gaude lanean, estenatokian zaldi urdina aurrera eramateko. Orduan, ba, martxa hartuta, prozesua bizitzen dut gustura, gaineraren batera bizi gara, hori bada zerbait, gure arteko harremanak estutzeko, elkarren artean asko ikasteko bai holtzan eta bai kanpoan ere. Orduan, ba, prozesua bada osoa, ezakit, osotasunean oraintxe bizia murgildu dugu hontan eta horixe da prozesua, gure bizitzak daude zaldi urdinean sartuta eta hortan gabiltza. Norbaitek egin behar zuen.